atentzioa larrera ikusian horien gan gauza bat egita. Zen, beraien bizitzan gaur egun, jarri zuzutela nolabait mundua aldatzeko bokazioa daukan langintza bat ilotuta. Ez dira politikat ari zuzenean, ez dira militazen ari zuzenean. Baina, kartzelaren esperientzia eta gero hautatu zituzten bideak denek daukate ama komunan hori ez. Mundua zertxo eta aldatzeko bokazioa daukatela denik ez. Bagoizta bere alorrean, ez? Erosko alorra ez berdinak bat zituzte, baina bagoizta bere alorrean daukate borondatetxo hori, ez? Un aldatzeko, ez? Orduan, galdera oso evidentea zen, ez da? Hiltzen alda, ez? Insumizoa. Ez? Barruan azten den insumizo hori, edo barruan azia dutzi duen insumizo hori nuiz den hiltzen alda, ez? Eta, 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 ez? Ezin duzu inoiz, insumizo izateari inoiz, ez? Eta hori nire eta oso goza edarra zen, ez? Nola, kausa individual, narcisista, egozentriko bat utzi eta kausa kolektiboa berrakatzen duen horrentzat, ja ez dago, ez dagoen atzera biderik, ez? Hoi zen, ez dago dokumentalaren alde importante dago, alde edernetakoak esan dut, ez?